Eta hasteko eta bain gaurko titular nagusia gaur astelena da. Zer? Dalako 2022 urtean oraindikan hau eztabaidagai izatea, badakigu zeintzu diran, badakigu zertara datozen, ez dute lortuko emakumeak gure gorputzaren jabe gera, emakumeak gero eta aldunago gara, eta ez gaituzte lortuko zapaltzea. Eguneroko jazarpena da, egunero daude hemen, baina orain ozen esan diegu, nahikoa da, aski da. Eskerrik asko denoi, garaipena zuena da, eta gora borroka feminista. Eta gaur asteartea da. Zoragarria izan zen, nik gelditu nintzen nik ordua ikusi nunen hori. Langile gehienek erosteko ahalmena galdu dute eta langile askok gainera lan hitzarmenak berritzeko dituzte, baina horiek eguneratzeko zailtasunak dituzte, hala lan gatazkak ugaritu dira. Esaterako, Irizar taldeko Emobili lantegiko langileak greba mugagabean daude eta lan baldintza duinak aldarrikatzen dituzte besteak beste. Soldata duinak, lan gatazkak, lan hitzarmenak, prekarietatea erdigunean dauden gaiak dira. Hainbat arazo eta hainbat galdera, baina zer uste dute bilbotarrek horien inguruan? Zalantzak argitzeko 11 telebista kalera atera da. Lan egiten duzu? Bai. Pozik zaude zure lanarekin? Beno. Beno hori zer da? Batzuetan bai, bestetan ez. Trabajar, pero no trabajo ahora. Ah, no
trabajas. ¿Y te gustaría trabajar? Sí. No trabajas porque no puedes, ¿no? No, igual encontrar trabajo. No, estoy apuntado ahí en lo de desempleo y no me sale nada. Bai, baina ez da. Orduan zaila dago egoera, ez, bilatzea. Bai, neku bat. Eta gainera batzutan kontratuak ez dira ona, gutxi ordaindu. Gutxi ordaindu bai betiko ba. Hori beti izan da honez. Osea, que... ¿Trabajas? No. ¿Y te gustaría trabajar? Sí. Entonces no trabajas porque no puedes, ¿no? La situación no te lo permite. Exactamente. Eta jende asko dauka behin-behineko lana, hori ez da konpondu, eta bai horrela gaizki goaz. ¿Estás contento con tus condiciones laborales? Más o menos. ¿Sí? ¿Y qué le dirías a tu jefe? A mi jefe, yo amo a mi jefe. Egiten naizela lan prekario batean, erizaina naiz, osasun publikoan orduan badakiten naizela prekarioa, baino bai aldaketak ikusi diala azkeneko urtetan edo COVID eta gero, bai ikusi dira neurri. Greba mugagabean daude, haien eskubideen alde, nola ikusten duzu hori? Beharrezkoa, bai. Zan ere presioek igotzen jarraitzen dute, baina soldatak berdin, ezta? Bai. Gazta ekimenak badeki bere potentzialidade, baina ikusi da erantzun instituzionalagaz ez da gula lortu gure prekarietan egoeratik urtetik. Oso importantea, herri gisa aurrerantzean definituko gaituen ekintza loriatsua da. Badakizue zer behar duen Euskadik? Ez da erreza hau, desaceleración. Eta killo! Eta gizartea eta hemen ordezkariak Gurasos kolektiboak salatu duela astebetetik Zubietako erraustegiak ez dituela erretzen dituen hondakinak balioztatzen, eta jada ez dela posible ez sortzea ez inolako elektrizitaterik isurtzea. Hori izan beharko litzatekenean bere jarduera justifikatzeko helburuetako bat. Alegia hiri-hondakin solidoak energia elektriko bihurtzea gero kontsumitzeko. Kolektiboak jakinarazi du instalazioaren transformadore zentrala berriro matxuratu dela. Transformadore nagusia berriro erre dela, eta horrek plantaren ohiko funtzionamenduak eragindako baino ingurumen ondorio are larriagoak ekar litzakeela. Gogorarazi dutenez ez da gertatzen den lehen aldia, transformadorea erabili ezin gelditzen den 3. aldia da. 2019ko ekainaren 11an leherketa eta suta izan zituen lehen proban. 2020ko irailaren batean gauza bera gertatu zen 2. aldiz martxan jarri zenean. Matxura berriaren berri ematearekin batera gurasosek salatu du matxura eta istripu guztiak behin eta berriz ezkutatzen direla, eta Gipuzkoako batzar nagusiei instalazioa kontrolatzeko eskatu die. Egoeraren aurrean instalazio honen etorkizunari eta funtzionamenduaren kontrol demokratikoari buruzko eztabaida irekitza proposatu die arduradun politikoei, herritarren eta aditu independenteen parte hartza bermatzeko. Testuinguru honetan Gipuzkoako errausketaren aurkako mugimendutik Zubietako erraustagiraino eramango dute protesta maiatzaren 14an, agintariek egia kontatzen ez dutela salatzeko. Donostia bizirik Eguzki, Greenpeace eta ekologistak martxan elkarteik babestuta deia egiten die herritarrei larunbat honetan goizeko 11etan Lasarteko okendotik abiatu eta Zubietan eraikitako erraustagiraino oinezko martxa batean mobilizatzera. Agintari exigitzeko geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre, ez Zubietan, ez Oinorgan, ez Bergaran eta ez inon. Waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Zerke egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, besarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da. Bakarrik zaude, begizuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Segizuloan, ilunpetan ikuste zein omen da zure zauria. I'm the sauce and spaghetti, put it on you kinda heavy, listen to me. Kaixo. Kaixo. Zer moduz? Osongi, jogoan eukan zurekin egoteko edurne. Ja, nik ere bai, eske, de hecho, hau da, opari bat bezala, zer nahin lanpetuta gaude eta zer ezin kointzi ditu eta momentu iristea da, zer lasaitasuna, mesez.
Bai, hau izan da nire lehenengo bideoklip profesionala esan dezagun edo euskarazkoa, ere bai. Eta Merinakoak dira auta jatorrak, gustatzen zait pila bat, eman zian plazera zeren, ni beraien jarraitzaia naiz, edo fana naiz, gustatzen zait beraiek sortzen dutena, orduan, super ondo, eta Jorander maravillosoa da, eren elkarrezketa bat. Albadut bai. Eta grabaketan, nik hor ikusi zintuztedan txalupa moduko batean, ez? Nun grabatu zenuten? Donostian grabatu genuen, eta dagorrelako soziedade elkarte moduko bat arraunlariena, klaro, ni sekanokoa naiz, eta zen leku guai bat, zen pixkatola industriala, pavimento, ez dakiz zer, eta baino ibaia bertan. Eta, topatu genuen pedalo bat, eta hortarteetan pixkate tontoren egin genuen, baina ez dago bideoklipean eskerrak. Bideoklipaia argitaratuta nik ikusi dut lauta, me encanta. Por favor, Chris, da fantasia bat. Fantasia bat. No time to waste my time, I'ma make them wait, I'm a pancake. Nahiko nuke hitzein zurekin proiektu eder baten inguruan, ze ikusi dut hor Formol laborategia sortu duzula Mikel Ibarguren eta Intza Kainekin batera. Bazabiltzate ja, album antzlanarekin, baina horren inguruan hitzein aurretik nahiko nizuke galdetu, nondik sortu zen Formol laborategia, zein izan zen pizgarria edo? Euskal Ekimen guztia bezala zerbait egin nahietik edo ekintzara pasatu nahietik sortu genuen, eta nahi genuen pizkat gure belaunaldiari edo guri geuri ahotsa eman, zerbait aportatu, zabaldu, zeren gainera nahi genuen zerbait experimentala egin, baina humoretxoa ere bai, oso mamarratxoa, nahi genuen egin batez ere, plataforma bat, pototatik irtetzen zitzaguna egiteko. Asi, eta klaro. Egiten ditugu beste lan batzuk, nik beti esaten dut gustatzen zaidala eukitza proiektu prekario bat, eta hau da nirea, Formol, eta hor jarriko dut indarra, eta hor jarriko dut energia, eta hortan sinisten dut, eta gero daude beste lan batzuk, ezin zara bizi ez da ere sistema honetan 7 proiektu prekariorekin. Baina, bat eukiko badut, gustatzen zait hor kurrarmelo, jartzea hor indarra, eta benetan izatea geurea, guk egiten nahi dugu egiteko. Gaia da narzisista puta batzu garenez, hori da etiketen jabe egitearen asuntua, eta horri parre egin alizatea. Ez dauka narratiba lineal bat bezala, ez dauka hasiera, korapilloa eta maiera, baizik eta da album bat, dira egoerak, oso errotuak daudenak, euskal, baino globalizatu, baino gazte gizarte honetan, uste dut oso orokorra dela eta ulertzen dela, dira horrelako estena estankoak bezala, nahi genuelako egin movida bat, edozein ordenetan ikusten baduzu ere, berdin iritsiko zaizula mesua, ez? Orduan daude, automaitasunaren inguruko estena bat dago, euskal gatazkari buruzko estena bat ere badago, prekariazioari buruzko estena bat dago, baina hori guztia dago sartuta, hain zuzen ere, arrainontzi gigante baten barruan. Hori guztia gertatzen da, guk sentitzen dugu, kanpotik bota dizkigutela epai eta etiketa hori guztiak, eta garela pixka bat, conejillos de Indias, eta ari direla gu begiratzen, ez? Gu gea mierda bat, eta ez dakigu mundu honetan zein, da zuek utzi diguzuenaren kargu ez dakigu egiten, baina zuek ezi gaituzue, orduan sentitzen gara pixkat obserbatua bezala, pixkat gran hermano kontzeptu horretatik abiatuta. Eta orduan horiek, eta azkenean publikoa da, ez, begira dagoena, orduan evidentziatzen da, kiston harreman hartu emana dago zuzenean, jendeak oiukatzen die Mikel eta Intzari, horiek erantzun. Jende bat ateratzen da kiston parranda gogoarekin, beste jende bat ateratzen da, peña gozen kaina bat hartzen eta honi buruz hitzeitea, porque es importante. Eta beste jende bat ateratzen da, como, zer dau, como, bueno, ¿cuál es su ikusi horlako antzeslanik, oraindik? Hau, beste ogibide batzuetan uste dut ere bai gertatu dela, baina hor geundenean restrikzioekin eta bai eta ez,
konfinamendu potoloa bukatu zenean, hor egon zen horrelako esperantza momentu bat, ez? Jende guztiak nahi zuen kultura kontsumitu eta edo zer ekimenetara joan, eta dago poesiera irakurtaldi bat, ez dakiz eta bernetan, eta jendea juten zen, eta jatzeon sarrerarik. Osea, de repente, kultura zen, como babestu behar zen zerbait, parte hartu behar zen zerbait, karo, tabernak itxita zeuden, te lo digo, hori zen kontu. Eta gero ja, pues gure normaltasun berrira bueltatu nahi hortan, uste dut bizkat jeitsi dela, baina zerbait mantendu da, osea, nik euskal kulturaren osasuna herritik oso bizirik ikusten dut. Uste dut bagarela herri bat oso, pues antolatuko dugu la movida, ez? Eta hori guaia da. Gero, iruditzen zait sistemak ez duela oso ondo funtzionatzen, osea, como iparralderuntz kopiatu beharrean hegoalderuntz kopiatzen dugulak, ez dela batera inteligentea. Diote sistema bera antolatzeko eta ja industriari buruz hitz egiterako garaian, ez? Eta horrek ematei pizka eta morroa, baina tampoco me sorprende, ulertzen. Politikariek edo ez dakitzen dagokion guk ere eskatu ezakegu, baina ostra, jo que se bildu zait gurekin, a ber, nola den gure bizitza, a ber zer den itinerantzia movida hori, a ber zenbat denbora barduan tiringo bat montatzeko, antzeslan bat sortzeko, eta gero zenbat egon naiteken biran, ez dakit, osea, uste dut, oraindik gizartean ez jakina dela hori, eta ez dutela ondo antolatzen, eta of course, ez dute ondo antolatzen, pues intenzionala da, porque tonto gezia, osea, les vendrá bien, lo que sea, punto, ya está, dirua. Jarrai dezagun arte eszenikoekin, baina zehazki bertsolaritza munduan barrena murgiltzea goaz, ze otsailaren 5ean Durangon Aner Peritz, Oian Arana, Aizea Arana eta Eleire Vargas eta Ola Gainan eta zu zuzendaritzan erre aldarri bertsoz zenatu zenuten. Bai. Potentea, ez? Zertan datza proiektua? Bai, estrenatu genuen, zoragarria da, nik esan behar dut sinatu dela obra, baina ez da ezer egin, bai, indi lana, baina oinarri guztia haiena da, ideia haiena da, bertsoak, testuak, dena haiena, nik lagundu nien pizkatori antolatzen, eta nire jakintza estenikotik zuzendu nien beraien movida, baina hori da zoragarriena dela, beraien movida da, beraien jakintza da, beraien talentua dela izugarria, supera ausartak dira, egurra banatzera datoz, transgresori izan nahi dute gauza dituzte superargi. Lehen itzein duguna albumekin, ez? De repente gugoaz bizitzatik barkamen askatzen eta datoz hauek, eta liatzen dute bat, eta dituzte 20 urte baino gutxiago, akizu. Eta, zoragarria dira, oza, da pasada bat, eta nola ez nuen proiektu hori zuzenduko. 3 goiera eta marika bat, por supuesto, osea, encantada. No, bai. Eta zer nolakoa zuzendaritza lanetan ibiltzea? Aurretik zerbait zuzendu izan duzu? Album izan zen nire lehenengo antzeslana, zuzendari gisa, eta errerekin ja erreinzidentean aizenez, pentsatzen dut guain planteatu beharko dudala nire buruari zuzendari deitzea edo. Dirudienez, oain zuzendaria naiz, vale? Eta bai, zuzendari lana da, hemen, te lo voy a decir, da egitea, egiten duzuna jakingoa zenu bezala. Ya está. La jarrera kontu bat orduan. Jarrera kontu bat da, bai, saber estarra. Eta gero, absorbitu, jaso, estenak izaten duen, hain kasu, porque estenaren kontra baldin mazoaz zaizoteako, osea, jarri zure egoa hor izkina batean, eta irakurtzen, jakin, osea, ikasi irakurtzen hor parean dagoena, eta torrena, bider bost, osea, azken konsekuentzietara arte eraman. Zinemagintza epatu bezala, udazkenean, Paul Urquijoren irati filmean ibili zinan, beste aktore batzuekin batera, batzuk botatzearen, Kepa Errasti, Eneko Sagardoi, Itziar Ituño, Inigo Aranbarri, eta zu protagonista. Bai, a ver, ematei lotxas y que jarri con es incógnitas. Es que zuga aipatu duzu elenkoa, buena gente, osea, zoragarri. Eta Paul da super jatorra eta super langilea,
Eta superando eta ezakit, ez dut ikusi, ezakit nola geratu den. Nik sentsazioan auki nuen, ingenun lan hori, izan zen denetarik, izan zen ederra, izan zen gogorra, izan zen estresagarria, izan zen excitantea, denetarik. Baina bai, claro, nire lehenengo pelikula da. Ezin dut oraindik imaginatu, nire burua ikusten. Ez dakit. Horra. Datorren udazkenean. Ez dakit, garo. Udazkenean, bale. Bai, udazkenean. Kartela ja atera da, eta oso epikoa ematen du, ez? Eski. Nire iruditzen zait, pixkat euskaldunok daukagula gauza hori. Gauzak egin baritugula txiki. Eta hori, eta nire gustatzen zait epizidadea eta gustatzen zait sublimetasunaren estetika eta gustatzen zait bakizu gauza handiak, ditugu egin gauza totxoak, ez? Pues egin, eta gero kanpoko jendeak ere ikusiko du. Paulen bitxoak eta gure euskara eta nafarroa ederra dela hor denpora guztian gaudela, bai mendian, leizetan, ez dakit, claro que sí, ez? Algo grande. Zenbat egon zineten grabaketan, iratin? Zenbat denbora? 2 hilabete. 2 hilabete? Amatxete. Increíble, bai, izan zen hori. 2 hilabete, baina niretzat izan zen, nire, hemen bizi nahi, zuentzako nahi zuena, oso kurioso denbora, bai. Zein da gehien gustoko duzun soinua? Successionen banda sonora. Zein da gehien gustoko duzun usaina? Gustatzen zait patata tortilla usaina. Zein da gehien gustoko duzun ehundura edo testura? Zein da? Edurne, zein da? Gustatzen zait kristala, no me preguntes por qué. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Zaporea. Gustatzen zait gerezi zaporea. Eta edo zer dena gerezizkoa, nahiz eta izan gezurretazkoa, tipiko. Kakao gerezizkoa, edo gominola de gerezi, edo ambientador gerezia, infusion gerezia. Zein da gehien gustoko duzun instantania, irudia edo argazkia? Gustatzen zait nire burua bigotearekin. Inese Osinagak galdera bat utzi zizun, eta galdera izan zen, zerk violentatzen zaitu eta nor zapaltzen duzuzuk? Que intensa, mesedez, Inés. Zerk violentatzen nau? Gizonek, hay que decirlo. Bai. Atzo bertan, gertatutzean, te lo juro. Egoan nintzen, 200 metro, etxe batetik bestera, lo egitera, eta ya me gritaron. Guapa, que duermas bien, quiero dormir conmigo, no sé qué. Ya está. Basta, horrek violentatzen nau. Eta zein zapaltzen dut nik? Segurazki desente kapazitista izango naiz, porque ez daukat batere kontutan hori. Eta gero razistilla, segurazki ere bai, ez daukadalako nire inguruan, ez nago hain sartuta problematika horretan eta iruditzen zait hori dela munduko mobidoi bat migrazioekin eta globalizazionetan eta ustut gehiago demerko genukela, ni barni. Utziko izut galdera bat urrengoarentzat, ez dakit nostaren, baino Ernai edo GKS. Mi esker, aio. Zerkada bat behar duzu baina kiratxa jasan ezina da bakarrik zaude begizulo. Ai, me encanta. Itxen, daukat bat ere solo de mostacho, baina ez dakit non dagoen. Lasai bilatu, denbora akabo. Perdona. Hau. Wow. Sí, esto me encanta. Ai, Doraemon. Gure elkarrizketa guzti izango da horrela. Bai. Ernai edo GKS. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Pentsamendu arrazional horretatik haratago joateko modu bat dela. Niretzat poesia beti izan da magia eta askatasunarekin erlazionatutako zerbait. Josune Begoñi burlatako idazle eta argazkilaria da.
txikitatik idaztea, irakurtzea eta sortzea orokorrean gustoko izan duena, eta gaur egun artearekin erlazionatutako hainbat alorretan lan egiteko aukera duena. Ez dakite esaten zergatik jorratzen ditudan disiplina hauek, baina bai esan ezaket niretzat literatura beharrezkoa dela. Beti izan da nirekin egon den zerbait, oso txikitatik hasi nintzen idazten, eta esango nuke literaturarik gabe ezingo nintzatekela bizi. Argazkilaritzaren kasuan, uste dut argazkilaritzarekin hasi nintzela edo serioago hartu nuela, bilatzen duelako literaturak ematen ez zidan zerbait, hau da, hizkuntzarik gabe nolabait sortzea, edo hizkuntzaren mugetatik haratago joatea beste hizkuntza batekin. Eta nik lantzen dudan argazkilaritza mota, argazkilaritza analogikoa da, eta hau batez ere gustatzen zait esperimentatzeko aukera handia ematen duelako. Nire iruditzen zait poesia beste genero batzuekin alderatuta dela askatasun gehien ematen dizuna, ez? Nolabait poesiaren bidez hizkuntzaren mugak zeharkatu ditzakegu edo haratago joan gaitezke. Poesian hitz batek beste zerbait esan nahi du, itxuraz zerikusirik ez duten bi elementu parez pare jarri daitezke, eta ez dakit, ustut, pentsamendu arrazional horretatik haratago joateko modu bat dela. Niretzat poesia beti izan da magia eta askatasunarekin erlazionatutako zerbait. Egile berriendako lehiaketa irabazten dudan 3. aldia da, baina lehenengo saria eskuratzen dudan lehenengoa, orduan batez ere horrek asko poztu ninduen, ilusio handia egin zidan. Ze aurreko edizioetan 3. sari bat irabazi nuen, gero 2. eta oraingoan lehenengoa, beraz, asko poztu nintzen. Egia esan, pasaden urtean, ni gaixo kronikoa naiz, orduan orain dela gutxi arte ez nuen lan egin eta orain ere ez dut gehiegi irabazten, oso tratamendu garestiak ordaindu behar ditut. Eta pasaden urtean planteatu nuen pare bat lehiaketetara aurkeztu nahi nintzela, hortik diru pixka bat ateratzeko. Eta egia esan ongi atera zitzaidan, ez? Bietan Pasaia Hirian eta Egile Berriendako lehiaketan sariak eskuratu nituen, eta horrek ere ematen dizu idazten jarraitzeko gogoa, ez? Edo horretara bultzen zaitu. Ez da bakarrik sari ekonomikoa, baizik eta errekonozimendu bat dela ere bai, eta bai estatzen dizu zure lanak kalitatea daukala. Gorputz baten aztarnak elurretan argitaratuta dago, lehiaketa irabazi duen bigarren saria eskuratu duen lanarekin batera, liburu berean, hementsa daukat, hauxe da, eta momentuz liburu dendetan, liburutegietan markatu bakarrik dago eskuragarri, baina bai Nafarroako eta baita Gipuzko eta Bizkaiko liburutegietan dago, beraz, hortze duzu eta bestela nik kaja bat daukat etxean liburuz beteta, beraz norbaitek ale bat nahi badu, eskatzen aldit nire. Egile Berriendako lehiaketako lana, Itzadakuraren azpian, oraindik ez dago argitaratuta, baina hilabete honen amaieran, uste dut 26an uste dut dela, daukagula liburuaren aurkezpena, argitaratuko da liburu bat Egile Berriendako lehiaketan sariduan izan diren obra guztiekin, orduan bertan irakur dezakezuen.